Hiztunez txikia den giza komunitatea osatzen dugu euskaldunok eta inguratzen gaituzten hizkuntza handien erdian bizirauteko eta gure hizkuntza txikia zernaitarako baliagarri izan dadin, babesa eta laguntza behar dute, bai euskarak eta bai euskararen erabiltzaileek, zein euskarazko edukien sorkuntzak eta edapenak. Eta zentzu honetan oso garrantzitsuak dira edukiak. Edukiek garrantzi berezia hartzen dute. Eta eduki hoien sorkuntza estrategikoa da gure hiztun komunitatearentzat. Hori papelean garrantzitsua da, baina are garrantzitsuagoa izango da gero eta gurean txertatuagoa dauden soporte eta eduki digitaletan. Gure gizartearen zati handi bat da interneten erabiltzaile. 10 euskaldunetatik, 10 euskal herritarretatik, 8 erabiltzen dute internet. Zenbat eta gazteago, gehiago. 4 erabiltzailetatik 3 informazioa bilatu eta konsumitzeko erabiltzen dute sarea. Gure autonomia erkidegoan danak gara elebidun eta danok erabiltzen dugu gaztelania horretarako. Baina euskera erabiltzen dugunak 4-tik 1 gara, 125 inguru. Hor ikusten da, euskarazko erabiltzaile hoien kopurua haunditzeko zeinen garrantzitsua den edukien sorkuntza. Eta hor ikusten da, zein garrantzitsua den sorkuntza horretan jali behar diren eta ipini behar diren baliabideak ipintzea eginkizun hori bultzatzeko. Uste dugu berriak ekarpen garrantzitsua egiten diola euskararen eta euskaldunen komunitateari eta nahiko genuke itun hau baliagarri izatea. Bere ekarpen hori indartsuagoa eta eraginkorragoa izan dadin eta bere funtzioa hobeto bermatu eta sendo dezan. Eta helburuak behin ere aztu gabe. Kasu honetan helburua bat eta nagusia da. Euskal hiztunen komunitate osoari eduki interesgarriak eta erakargarriak eskaintzea informazioa eta entretenimentuaren bitartez. Gizataldearekin batera berria komunitatea dugu etxeari eusten dion beste abea. Irakurle, sustatzaile, lagun, denon artean osatzen dugun komunitateak eragiten dio berriari aurrera. Gure egitekoa izango da komunitate hori elikatu, piztu, aktibatu, zaindu, gurera atxiki eta handitzea. Komunitate hori ezagutzea dugu erronka beraz, kideen portaerak, gustuak, motivazioak eta beharrak ulertzea. Berriatik erantzun egokia ematen jakin dezagun. Atzo eta gaur bezala etorkizunean ere berria laguna izango da gure oinarri estrategiko nagusia. Proiektuaren bideragarritasuna bultzatuko duen zutabe nagusia. Hala bada, berria lagunei, herritarrei, euskaltzaleei dei egin beharrean gaude gaur ere. Inoizko finantziazio publikoa handiena izango du berriak. Bai, 130%-ekoa izango da orain. Baina sektoreko gainerako edabideen aldean estaldura publiko bajuena izaten segituko du. Gaur hemen sinatzen dugun hitzarmen hau 3 urterako da. Hitzarmen sendoa dugu. Eusko Jaurlaritzarekin izandako lankidetzaren fruitu eta eskertuta gaude, oso eskertuta. Mugarri bat da eta ospatzekoa. Eta badakigu azkar joaten dira 3 urte. Bien bitartean lanean segituko dugu. Garai berrietara egokitzen, langileen baldintzak hobetzeko aleginean, irakurleak eta berria lagunak asetzeko bidean. Baina egia esango dizuet, 3 urteko hitzarmen gehiago espero ditugu. Euskaldunek eta berriak, Euskarazko Egunkari Nazional bakarronek, behar beharrezkoak izango dituztelako.